Herri Smartik azken batean 2016tik eudeletik bultzatzen ari garen ekimen garrantzitsua. Azken batean ekimen honen bitartez nahi duguna da nolabait Euskal Erkidego Autonomoan klabe honetan lan egiten ari diren udalerrien mapa bat osatu, eta mapa horren bitartez ari gera nolabait elkar lanean aritzen, praktika onak zehazten zeintzuk direk, eta elkarlanen horren bitartez proiektu berriak nolabait zehazten. Azpimarratu nahiko nuke programa honen ezaugarri nagusiak 3 direla. Alde batetik koordinazioa, azken batean 3 maila administratiboak inplikatuak gaude proiektu honetan, bai Jaurlaritza finantzazioarekin, bai udalak noski eta bai aldundiak, euden entitate informatikoak azken batean proiektu hauek bultzatzen laguntza emanez. Bigarren zutabea izango litzateke kosorkuntza nolabait esateko, azken batean ez da bakarrik jakitea ze praktik onak bultzatzen ari diren, baizik eta adibidez jardunaldi honetan nahi dugu metodologia bat zehaztu, azken batean proiektu berriak zehaztu eta gero praktikan jartzeko, eta 3. zutabea izango litzateke kolaborazioa Europari begira. Nahi dugu azken batean Europako politikekin bat egin, eta Europak ematen dizkigun laguntzak eta jakituria eta finanziazioa nolabait gure herrietara ekarri. Azken batean proiektuaren helburu nagusia bat da, jakin badakigu teknologia berriak egon badaudela gure gizartean, gure eguneroko bizitzan erabiltzen ari gara, eta azken batean teknologia horiek ere gure udalerriko kudeaketan erabiliak izaten ari dira, baina nahi dugu erabilpen hori maksimizatu, eta azken batean maksimizazio horren bitartez gure herritarrei nolabait zerbitzu hobe bat eskaini. Esparru askotan aplikatzen den proiektu bat da, ze azkenean normalean Smart Cityren kontzeptua entzuten dugunean beti teknologietara bideratzen digu nolabait ideiei dagokionez, baina ari gera teknologian nolabait proiektuen zerbitzura jartzen. Beraz, esparruak asko dira, adibidez mugikortasun esparruan, energiaren esparruan, baina baita ere kohesio sozialaren inguruko esparru horretan. Eta hor gaur adibidez azalduko diren praktiketan edo praxi honetan agertuko da nola teknologia horiek adibidez aplikatzen ari dira, adibidez zahartxoaren fenomeno ere aztertzeko eta hortan hobekuntzak sartzeko kudeaketan, edo adibidez interoperatibitatearen esparru horretan, edo baita ere gobernantza onaren esparruan, gardentasunaren esparruan, partaidetzaren esparruan. Beraz, aplikatzeko gune asko daude, praktika asko daude, baina nahi dugu azken batean teknologia horiek beste esparru batzuetara zabaldu eta batez be udalen eta administrazioen kudeak eta teknologia horren bitartez hobetu.